Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri, Gamerauntzia saioaren 3. sasoiko 27. atalera, edo 58. atalera, berdina da. Naiz irratean, astearte eta larunbat gauetan, gauerdian, entzuteko aukera izango duzue. Eta gainera, ostegunero, zuzeneko bat egiten dugu Twitchen Gamerauntzaren kanalian. Eta baita, 8:00 egongo da, txapa irratean, bergaran entzungai. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko eta parte hartzeko gomendatzen dugu benetan Telegramen Gamerauntzia izeneko kanala bilatzia eta besterik ez da egin behar. Hau esan da, nerekin dare landeruntzu eta Arito Urriozola, haupa mutiak, atxaldeon. Arratsaldeon, bai. Eta, bueno, gaurko galdera, zertara jolastu duzu aste honetan? Bani bilinaz, aste santuen, Fallout New Vegasera, barriro hasio partidatzuet. Bai. Eta ordutzen nahiko sartutaz, gustora, da, barriro bueltak handik, mojabetik. Eta zerbait berezia egin duzu, esan dut, klan desberdin batekin aliatu za, edo... Ez, ni beti gotenaz, taka, ez? Azten hasi igual apurrete, gaiztoa izango naz, edo beste zuzer aldatuko dut, baina gero beti bueltetan naz, betiko bide horretara, ez? Sekundariak onak egiten. Hori da. Franko tiratzaileaken? Danetara dikot, ontxendekot riflie, baina mirabarik, eizako riflie da, neko nadala. Eta hori, eta topera konpondute da ondo erunde, ez moldatzen nabil, bai. Bestela hori, betikoa, jakeoa eta esketalditzek eta ondo bitxi da horiana, horregaz topera. Hori da. Mitikotako bat, ez? Fallout igual arrakastatxuenetariko bat. Bai, maitaituena, ez da, igual, New Vegas. Ezate honena da, labentzat. Batez behistorizio gaitxik eta, ez da, zelako zorak eritze dauzen, eta... Danetarik ez mundu ebera zelan dauen egin eta egitze da. Azken binen, igual irugarrenien gauzasko gote ziren, baina oso sakabanatute edo galdute, hau, dana, ez, koezinio gehiza dau eta hobeto lotute dau. Bai, oso, dana da mapatxo bat oso gertu eta zentzu dauka. Bai, nire irugarrenetik aipatu behar da DLC-ak eskuratu bazinu zen, benetan merezi dela probatzea batzuk, Hori gomendatzen da. Eta Aritz, zeuk? Ni hiru jolazetan ibili naiz, Flight Simulator, klasikoan eregan. Bestea izan da Battlefield, 2042. DLC-ak inez. Aktualizazioak inda zerbait mejoratzea lortu dute, baina, ni shooter bat berdet eta da ona da. Eta jendia biltzen da? Bai, bastante biltzen da. Bastante mejoratu dute, alare oraindik Battlefield bat izan behar duna, ez da, jolaza. Baina bastante mejoratu dute, komunitatea presioa asko sartu dulako. Hau da, klase formatua bueltatzea, mapak, mapa guztiak berregin dituzte. Bai, ze soldadu ezala jutema zinean, helikopteroek adibidez zinean trituratzaileko araia esaten dana. Hau da, igual, puntu batetik bestera juteko, distantzia izugarri luzea zauzkatzun eta imposiblea zen oinez jutea. Orduan, ibilgailuek bentaja oso handia zaukaten eta esperientzia ona etzan. Eta orduan, mapa guztia berrein dituzte. Eta ero ibili naizena bestea da, Elden Ring. Partida berri bat sortuet, lehenengoan junitzan dexterityra. Hau da, katanak... Ez animatu NG Plus egitera? Joko berri zaztera, baina... Ja, bigarren aldiz jarraitzera pertsonea berdinakin? Ez, bigarrengo ideia zen, bigarrengoa indet mago bezala. Ze magoa gustatu, bakit erreza dela Dark Soulsetan, ego Souls jolasetan. Desberdina, oso desberdina. Oso desberdina, baina, karo, New Gamean jarraitzen manun mago bezala, ezke gauza guztiak lortutan euskan magia guztiak, eta nahikoa izan honun, renala izain. Bai, estadistikak aldatu. Eta berriz nintzen, zea bat. Bai, persona berri sortxilez, ez? Eta orduan nahi hau izan, eta ziratik ikusi magoakin
nola egiten da. Eta gero, baukat 3. partida baterako gogoa baitare berriz hasieratik hasita, inoizen izena ibili Fedea igota. Hemen gaina Fedeakin dago atake batzea, lokura edo zoramena da, begitatik gola zua eta bezala ataltzen duna. Eta horrek lepa. Zela da, la llama, dorre bat da. Horria. Frenzy, hori da. Eta horrek lepo gustatu zitzaidan eta hori leporratzen nahet. Hori da. Oso ondo, bueno, ni pixkate Miyazakin munduetan ibili naiz, Dark Souls, bueno, berez ez da beria, berak uste dut hau produkzio duitezea, baina etxe bat parte hartu ekoizpenian, bigarren Dark Soulsari buruzari naiz, lehenguan bigarrenean, lehenguan 3. Demon Soulsen, eta Elden Ringen bai bera izan zen ekoizlea, gero bentsate zuzendari nagusia, baina bigarrena etzan beria, orduan da pizkat desberdina, eta jende asko gogorretu dago maite dago, Aritz? Bai. Uste zure gogokuena da. Nire gogokuena da. Eta, bueno, hori. Eta, bai, bian ibili naiz, nahiko ataskauta egon nintzen bere garaian, eta hori nahiko gustora nabil. Eta, a ber zela doian, asuntua. Eta nik uste dut, bueno, ni Damian Madina betia naiz, ez naiz aurkeztu, eta nik uste dut azteko pres garela. Hori, Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Oporretako garaizenek izan ez duguz, albiztiek, azken albiztiek errepaseu, baina bideojokun munduek ez tegu atxedenik hartu azken egunotan. Garatzaile txikizek zein enpresa handizek denetariko iragarpenak etxeko aprobetxatu dabe, bestiak beste The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Vampire Survivors edo Suicide Squad, Kill the Justice League, bezalako tituluen berritxasunek jaso duguz, egunotan. Baina askoz gehiago egon dire egunotan bebai, ezta? Alan da lehenengo garrantzitsuka hasiko gara, zelan ez, Zeldan azkenengo trailerra kristona izen da, astakeri beti izen da. Ni petxet espero nebana, ez da, jokuen ja benetan berotzeko, jokuaz benetan berotzeko eta benetan sartzeko, ez? Egize da spoiler asko deko zela, orduen, igual ja, jokureko presetan basabizen ez teun merezi ikustiek. Baina oso txukune, bertan ikusten dire pertsonai barrizek, mekanika barri piloa, guniek bebai hori faltezala, leku barrizek ikusteko aurreko traileratan, eta hori erakutsi da bengoan. Eta oso pozik orogorrien, ez dakizu epizok ikusi bada zuen? Nik ez daukan ikusita, behira, azte zitzeetan. Bai, aha. Baina, bueno. Merezi du musikia zentzutia, eritz? Bai. Nik ikusi neban, ez daukatu guztiz fresko, baina ikusi neban, etara zinuan ean, zure artikulean behiraten neban, zuzenean. Eta, bai, txukuna, eta gainera, grazia ditzen da, jende pilo batek, bai Super Mario pelikulakin eta honekin, esaten da, ez dut ikusten trailerrik, ez dakit noiztik. Joateko zuzenean ikustera, eta ez itxeko spoilerrik, eta iritxega puntu batera, trailerrak be ezin dienak ikusi, ez dela spoiler dara, eta, ostra, nik benetan, hori oso pertsonala da, ulertzen du, baina gogo daukatenean zerbait irtetzeko benetan ikusiko, eta, bueno, irtetzen den informazio guztia. Ez dakit. Baina ez da Nintendoren, Lander, ez da temazu spoilerra hola, Nintendoren partetik ez da bastante kortatza? Ez da izango kriston spoiler. Ez dut uste, adibidez. Nintendo itea raro irutze zaita. Promozioa da. Eurreko Breath Wilden azkenengo traileran oso antzekoa da hau, eta egize da trailer horrek emoten da bela spoiler pila deko zela, eta gero esan nolan adibidez. Historiko gauzasko gote ziren, baina ez pien eukitzen horren beste epizu edo garrantzi. Orduen hemen, ez dakiz bardin izango dan edo ez. Baina, bueno, erakutsi da bez, azken batien oinartin ez dugu apenas ezer ikusi, ez dugu jakin ezer historizoana, edo pertsonai barrizena, edo sarrana. Eta horren hori ikusi dugu lezez horren beste gauza, 3 minutxu da piku iraten du Australiarra ganera, gauza pilloa dauz. Eta, karo, horren bai emoten dugu, joku osoa da bizera ikusten hemen. Baina gero ez da izango golan seguronik, Akigu, Tears of the Kingdom non kokatzen dan Breath of the Wild ostean edo aurretik? Ostien da. Agertzen dire, pertsona batzuk, eureko jokuak apurbet nagusitxute, adibidez, Gerudo zibilizazioako neskie, prentsesi edo erregin izana, jansko garatzen ja izan agaz, beraia nagusitxut ikusten da,
edo teba, rito txorizen semiebe, apurbete, nerabe moduen agertzen da bertan. Orduan bai, urte batzuk igaro dire, ez asko, baina batzuk bai. Eta holantxeko kokatuko da, ez da zehazten, Nik alanda guzti dut, ikusi dugune gaitxik, olako transizio bat egongo dela, joku hasiko dela apur batera, Breath of the Wild eta apur batera, eta gero ja bai egongo dela, hori, ez da, salto bat denporan. Zadibidez Link ikusten da, momentu batzetan, ule, laburregaz edo aurreko joku ule barrinegaz, eta gero horrazkerie, ule luzia hau agartzen jako, adibidez, eta etxuria aldatute, bai. Horrun, zozera gongo da, segurunik. Bai, ez da inbeste, ez? Osa, esaten dute, ez da geratu berriz lo, eta ez da gizan bera gora, eta hori. Ez que Breath of the Wilden polita pixat hori dala. Aztentzia oso ezer gabe, praktikoki. Eta pixa jonbertzea, hobeto ekipatzen, eta gauza topatzen, eta zea. Baina, karo, ezke oin hori nola iten ez du berriz. Nik suposatzen dut gongo lantxeko Zoser, Azken finen historiz edoa, Zoser pasetan dela jairulen, eta zerutik eusak erortzen hasten dire, edo lurretik eusak altzetan hasten dire, ez dakiko seguru, zer dan, edantatik kontue. Baina ikusten hor Linkek Zoser galduko da bela, besoa galtzen dut, azeko da bain, orduen hortik eusak izago egongo dira. Eta igual hortik izango da, zerotik aztiena, ez? Ni petzeta dut, ez tekero igual ez da izango dolan, baina lurrazpizien hasiko gara lauengo honetan. Ze lehenengo trailerrien hori agartze zan, Ganondorf bera han lurrazpiko leku baten topetan biela. Horrun ez zen harritxuko ez, rollo betik hasi da goraino juti izetie, dolako zizerolako aventura moduko bat. Eta hortik ja bai, gauzak lortzen hasti edo. Bai. Hori bai ikusi. Habilidadiekin desblokeatuko da nora iritsi zeinken eta nora ez talako gauzak. Nik uste puzet hasik eran holan, eta gero ja jungo garela mundu ezabaltzen, Usta kitzonen nire idatzi dire beste. Baina seguramente, karo, zuk lortzen baldin badozu hasieratik ibilgailu horrek, zeruan ibiltzen dienak eta teorian erosen lekutara iritsi zeinken, Eta orduan egon biako da zerbait mugatzen da bena, o teknologikoki, edo dagolako pareta handi bat aiziana, edo auskalo. Ja, egize da aurriko jokuen, hasikeratik lortzen genduzela botere danak. Espero dutengoan ez ezeti holan. Edo, igual, templuetan lortzi gure besorantzako ikusi genduzenak ez, guza batziena, edo gora egotien atorre danak. Espero eta apurke desbloketan jutia. Osea, lehenengo jokuen hori, ez da, jartzen txuzan lau ziegatxu horrek, lau zika templu honek, eta tita lortzen zen bombanak, izostie, denpori gelditzi edo danak. Ja, mekanika horiek, bombarenak, izozteanak eta mantentzen dira, bai, ez da? Alde batetik goten baiet, adibidez, eurriko bidizoan, komente gendune hori 10 minutxuan ezan agertzen, baina da okeri adibidez gauzak izoztu, eta denboran atzera botateko. Orduen, suposatxet hori izango dela, zika tableta honen, hobekuntzak edo, eta gara parte besoko abilizizek egongo dizela edo lako zer. Jolaza leizte ateatzen da, beraz dudatatik... Hori da. Maiatzak 12, ez da zer geratzen, eta benetan gogoa zuen ikusi azken trailerra, oso ondo dau, musiki kristona da, eta benetan merezi da, berotzen juteko perfecto da. Ez da gauza barrine pasetan Rocksteady Studiosen urrengo joku handizegaz, Suicide Squad Kill the Justice League, Eskuadron Suicidan bideo jokue. Engitzi ikusi gendun, State of Play baten nahikotxu egon ziren berbetan oniri buruz, 20 minutxu inguru edo. Baina landa erabaki dabe Warnerrekoak 2008 Laura beran dutzi ez. Euren aitzak ize da, jokalarizeri alik eta esperientzarik onena eskaintzeko denporie bierda bela. Baina, zer da pasetan benetan, State of Play horretan erakutsi bina esan guzteu, kritika pila jaso da bez. Eta, aldatzi edo aldaketan dizek eitzi erabaki dabe, nire ustez, erabaki hona da lasken finen, denpori birroa da ben denpori bideu. Eta ia apurbet horrek ikusi gendu zen monetizazio kontutxuek ez, aldatzen doa zen bebai. Zori azken finen, gizen, fastidize dozkune, doztogune ikusi gure bestiriparik. Alatabe, ez da frankizia bat exitero arrakazta hundio ekitzen da bena, ez? Zinean benere ustez bizaiak era ondie eta no biedo iru, eta bastante gaizki danak. Eta ez dakit, bigarreneko ikiban arrakastatxu, ez? Eta gero ganera hortik jaizozan Peacemaker hautele zaie, eta... Bai. Ez dakit, Ez dakit, ja. Bai. Nik ezagunuko igual asko ez dula saltzen, jende askota, baina fanak oso fanak diala.
Ja, nitxokuak, ez? Oso nitxoa da. Orduan zain den behar dozu. Ja. Gainera hemen pasetan dena dabe bai, karo, nahi dire Batman Arkham sagien garatzaileek, eta historizoa bera Arkhamen hostien dago, Arkham Knighten hostien kokatute dago. Orduen horregi lotute ben ikustu jenti erakarri gure da, bela, hor trailer baten Batman agertzen da, eta, bueno, Arkham Knighten amaieri ezagutzen badu duzu, bueno, kaldera asko dauz, osak, keia zelan tiretzen da ben, eta, karo, saliri azkenin hori erakarri gotxia, horrek erakarri gotxia. Beste gozatxu beti ikusi dugune, eta ganera oso sakon, da azken State of Play-en erakutsi da bena, Final Fantasy masei izen da erabateko protagonistia, zeize ordu erdiko aurkezpen berezi bete uki dugu, ez? Bertan, danetarik erakutsi dabe, historizoa, jokagarritasune, pertsonaizek ez, eta bengoan bai izan da bena da, hau izango dela lehen benetako akzinozko RPG aventuri, ez? Final Fantasy munduen. Egize da aurreko joku batzukaz ikusi dugu zela, mekanika honek, adibidez Final Fantasy 15 eta Final Fantasy 7 remake honetan, bueno, txandakako borrokak izan bari, beti izan dire, denbora realien bizitzen gendu zen borrokak, ez? Baina, hemen bai ikusi dugu, adibidez, antzekotasun handiz edekizela Kingdom Hearts sagiegaz, ez? Adibidez, eraso asko edo personaiz zelan mugitzen dizen eta borrokak zelan funtzioetan daben, oso antzekoa dira. Niri egiz izan, ez tozte horren beste erakartzen, oza, bai aldirein Final Fantasy-ek, ez, RPG estiloan, baina pena bada, ja, guztiz alboratzi, ez, JRPG kutsu hori. Bueno, itxura hona bai badeko joku, grafikoki aztakeri bada, eta erakutsi da bezen monstro erraldoin arteko borrokak, baina ezagutzen genduzen, ez, eikonak edo inbokazioak kriston itxuridek egiz izan. Baina moten dugu apurret bini joku modukoak izango dizela, horrek buruzak izan aurkako borroka horrek, baina ikusgarritzek badire behintzat. Bai. PlayStationerako esklusiboki ateratzen da, ez? Bai, gero PC-erako bertsinoa ja bai izatute dau, baina urte bete edo urte erdiko epien ez dugu ikusko. Ekainako 22 estreneko da PlayStation 5-ien, eta hori gero itxaron emirko dugu beste plataformatan ikusi hartia. Azkenien Final Fantasy 7 remake-ekaz pasean kontu behar dinez. Bai. Urrengo albizti ja aritxeri guzteko dagoena da, ez? Vampire Survivorsen DLC barrize ezagutu eta jaso dugu segiduen. Taitzot Foskari deitzen da, eta bueno, ordainpeko bigarren eduki garreza da, ez? Harinago jaso genduen, ez tekotoin izenagoan, Moonlight ez dakiz erzan, olako zuzerrez. Bai. Bueno, antzeko DLC da, mapa erraldoi barri bet jaso dugu, 8 pertsonai eta 13 arma, eta bueno, ogongo honetan zigaketaren zugeak edo Dungeons & Dragonsen puretik girotute dago, ez? Hor, astizek, gerlarizek, ez? Eurreko personaizek ezagutzen dire Castlevaniakoak edo girotxe Japonia erragaz, ez? Hor DLC-en. Baina honetan, ja nabari da bestaldaketatxu bete gondala, ez? Momentuz, PC-erako bakarrik estrene da, gero gailu mugikorretako, bertsinoak Androideko eta iOS-eko bertsinoak hostien jasoko dabe DLC hau. Baina, barriro, itxura ona, jeti gure bana zan, jokue areagotzi handitzia, osake ondo, bitxel gara merke-merke hau, €2 duztu balizo da bezala, osake. Beira, ez dauket erosita, baina erosi berdet. Egia da, espaldiaren nahi zibilita, uste gaina ordenailu berriak karri bai, probatu nun, CPU-a probatzeko. Mejoratu dute zerre errendimendua, zebeti ponklek izatezun, motor grafiko berrira eta pasatu bertzula. Ja, ez dakitz betan badauen, atara badauen, ja, ez dakitz seguru. Zuz egin dabe, doitzen dabe, seguru, baina kaleratu badaben edo, ez dakitz. Bueno, jolas bat da, bai hola, probatu hor dezute, jolas merkea da, eta hor pila bat emate izkitzu. Hombre, eta merkie da ja mugikorretarako doakoa. Hori da, mugikorretarako doakoa, beraz, mugikorrean probatu eta gustatzen mazaizue, PC-en daukazute baita ere. Hori da. DLC-ak baina ez doakoak izango, ez? Ez. Suposatio ez, oiniko ez da eskaleratu, baina seguru orden pikau dizela. Hori zengo da purret euren badiru erazteko bidie, bai. Hori da. Badaukazu baita ere publizitatea ikustea. Hau da, ez dizu obligatzen publizitatea ikustea, baina zaukan jarrita publizitatea ikusten mazenun, zuri bonifikazio bat emate izula. Mugikorrean. Oizan berpiztu etxe zinen, ez? Edo gozak izago gote ziren? Bat da berpiztu, eta bestea da urrea bikoiztu ez, baina iraziezun urrea ez dakizen bat, eguneko ez dakizen bat gehiago ematea. Uztet, urreana du daitet. Berpiztean
Sistema hori itxela azken finean, etxu derregortzen Hori da. albiztik, publizia ikusten, eta listo, norberak ikusko duz errein. Nik inoz erabilot adibidez, ez, berpizteko, igual partida luze baten, da joder, amaitxu got, eta bai erabilot, baina bestela paso da, listo, itxel da Hori hori. da. Bale, albizte laburtxo hauekaz jarretxiko dugu. Azteko albizti edo, bueno, nahiko garantzitzu izan dana da Segak Robio, hau da Angry Birdsen estudizioa, bere ganatu da bela. Finlandesak, ez da? Horize da. 6 milioi euroen truke erosi deu, eta ikusteko da, suposatze dut mugikortarako jokuek etxeko erabiliko da bezala, azken fine. Egitze da azken urtitan, ez da bezala horren beste etekin lortu Robiok, baina, bueno, nahiko erosketa garrantzitsu izan da bideojoko munduen. Bai. A ber, nik ez da momentu honetan nola dagoen esango dut, Angry Birds, baina bere garaian bomba bat izan zen. Bai. Orduan. Justo, hasieretan, bueno, lehengotariko joku potenteak, ez? Mobiletan. Bai. Horrela bentsat, gaina momentu hori izan zen pixkat Androide den data hauek ateraziana. Más o menos azira inguru horietan. Eta bai, jolaz hau izan zen. Bai, pelutazo azken finien, ez? Egizea, azken gauzak etxen duguzenak edo, ni pentset, ez dizla horren honak izen, ez? Adibidez, joku originala dendatatik kenduen biela, bakarra zen espana publizitatea zuritzen, ez? Hori da. Eta bastakik gaur egungo azelakoak izango dizen, baina bihurtxio motestiek izan, igual publizitatea sartu da biz. Orduan, bueno, ia Segak hori aldatzen da, bueno, suposak ez da aldatuko, azkenien horti dator dirue, baina... Gaina, mugiko horreko jolasetan, debaldekoa dianetan, hori da eguneroko egia. Hau da, publizitatea sartzezu, o mikrotransazioak, eta diru pila bat irabazten dezu. Gainera, segun nola egiten da, publizitatea nabe, igual ez da bain gaizki. Osea, esatot, lehen komentatu zuen adibide berdina, ez? Vampire Survivor sekin. Bai, baina horiek ez Osea, izaten bada, kriston partida luzia bota dozula, eta bukaeran, anunzio bat hautaskoa, jode. Fenomeno. Biltzen dienak hori, minutu ez dira, minuturo anunzio bat sartzen, ba, karo. Ados. Baina Vampire Survivor zena excepzioa da. Hau da, logikoa da, besteak, abusu bat izatea. Bai, baina, bueno, eske reklamoa diferentia da, Bai, hori ere, bai. Baina, bueno, publikoare diferentia da baita ere. Jolas batena eta besteana. Bai. Bale, aurrerengo dugu. Eiru ez da ospatuka aurten, baina jarraitzen dugu aurkezpen handizek baiestatzen, ez? Azkena PC Gaming Show izan da, ekainako 31 ikusko dugu. Eta, bueno, ez da izaten eiru inguruko aurkezpen handizenetako bat, baina beti egoten da ondo ikusteko, nahiko, bueno, divertigarri itzen saiatzen dire, batzutan txapasko sortzen da, bai. Oso luzea egiten dute. Baina egoten da jokuren bat edo beste interesgarri ze orduen, jarraitzeko merezidiko dugu, ez? Bai. RPC-ko zalentzat behintzat ez delogo ikustekoa, bueno, ikustekoare ez dakit, ze askotan oso, esan deten bezala oso astuna egiten da. Ostin laburpenera irakurtzeko. Hori, laburpenera irakurtzeko da. Bai. Bueno, ikusko dugu zer erakusten da bertan. Iragarpen bat, ekuitu dugu neoen gitxi. Azikera baten igual PC-era lotute egon zana, baina gero saga hau ja datu izan. Trine edo Train, bosgarren atala iragarri dabe, A Clockwork Conspiracy. Eta uda honetan estreneko da. Lehenengo bizek arrakazta nahiko txukik bien. Gero hirugarrena hor galdu egin zan edo esan horren ona, eta laugarrenak uste ja berreskuratu inbala apurtxu, dirolako, puzzle, plataforma, joku, nahiko txukunek, indizek izeteko izan. Batez be kooperatiboan grafikoki oso ondo dare. Hori da. Esan behar da. Eta gero, ideia nahiko simplea, baina oso ona baitza. Dako zu du, ez? Betiko plantamentu berdina, lapurra magua eta gerlaria, eta da azkenean bide plataformero bat, zoia aldamenetik, baina bakoitzaren botereekin, puzzle desberdinak pasatzen joan bira za, eta dozkozu etxaiak eta hola, niri pioa guzti joaten, bat eta bira asko ibilin nintzen. Eta egia da, enekizela laugarren bat egondanik bez. Eta, ilusio egin daz, ikustia posgarren bat, ze benetan da joku bat, berriz jokatzeko moduko, ez oso luziak. Bat ez lagunekaz, ez, familizegaz, hor kooperatibo txudeko bebai, eta
Bai, nik goratzen ez bere garaian bakarrik ibili nitzala, eta egiten eban nik aldatu Bai. pertsonaiak eta hola, baina, karo, egia da, iruren artean ero oso divertidua izan dikela. Bai, seguru, txitxurona deko bentxe bosgarrenak, así que ia zelan urte den dan. Eta amaitzeko, albiztien errepasu harintxo honegaz, Street Fighter 6 aurkezpen aukiko dugu, bizer bertan izango da, apirilako gota bat, gaber dizen. Ordunia, ja guzaketxetik izira erakusteko, jokue ekainen esternetan da. Bihar izango da? Bai, bueno. Vale, pentsatzen gaur izango zara. Eguntxe irakurri du bentset, karo, da geur gaber dizen. Vale. Hori da, orduan, bihar eukiko dugu ja ikusteko zerbait, ez? Hori da. Bai. Ia zer ikusten da, suposatzen azkenengo pertsonaizek edo, falte dizenak, eta igual jokalari bakarrantzako kanpainan nahiko sakona dela erakutsi bien, orduan duzatxo gehiago egongo dire segurunik. Bai, ematen daue azken urtetako Street Fighter honena. Bai. Eta, a ber, goguakin ikusteko, ez? Zer dagoen. Hori da, ia azkenengo gozatxo hone baiestatzen da bezan, rollback netcode eta crossplay eta honedanak, zetekenek ja baiestatu deuz, horre Katsuhiro Harada garatzaile, sortzaile biltzan Twitterren kainan nahiko txemoten, ez? Genti galdetu izitxonia, eukiko dauen crossplay eta berak, bai. Eta bestie, bai, super serio hor. Da, kresten albiztiek, ze borroka jokuek hori bier da bentso momentuen. Plataforma arteko joku barik, depende, plataformen arabera hilge dauz. Xboxen eta holan igual, edo Switchen ez zutupetan janterik. Bai, kompetitiborako kristonetako aldia ingo dago. Bai, claro. Horrunia, Street Fighterrek bideo hori jarratzen dagoen, espero da baietz, eta iaz ikusten dugu. Pasatzen geha bigarren albistera. Aurrekoan albiste asko ondia, baina tematika pixkat aldatuta. Eta, atzo apirilak 19 Nintendok Indie World aurkezpena egin zuen. Aurkezpen honetan, aurrekoetan naiz bezala etzen oinarritu bere jolasetan, hau da Zelda, Pokemon, Mario, baizik eta indie garatzaile eman zien protagonismoa. Eta hainbat jolas erakutsi zituen, nik uste batzuk nahiko sorpresa izan ziala, ze nik ez naukan entzunda garatzen aizianik, Baina, hasiko gea, lehenengoa, nire uste sorpresa izan zela, Blasphemous 2 izan zen, gogoratu jolas hau esplikatzeotan pixkat dala Metroidvania bat, bidimentziotan, eta oinarritzen dana beti izaten dugu ez, Aste Santua bideojoko egin da. Espainiako Aste Santua. Hori, Espainiako Aste Santua. Eta, garatzaileak Espainiarra dira, Sevillako estudioa da, The Game Kitchen izena duena. Eta lehenengoa oso ondo zegoen, artistikoki estilo berezitxoa zen, baina ondo zegona. Aurretik askotan ez dana ikusi, ze pixkat Sevillakoak izan da zea hori ematen zion, ikutu Aste Santuko eta religioso, religio katolikoko ikutu hori. Eta jolasaneko ondo zeon ipixat ibilin nintzen, egia esan guztia ez nun pasatu, baina ondo zeon Metroidvania. Baina, pulp religioso moduko bat. Dana oso epikoa, baina aldi berean bere alde argi eta ilunakin, ez? Jolasten, batez ere iluna. Eta ez da oso espektakularra ikusteko eta entzuteko. Ez da, ikuslei, entzulei esateko, ez da erlijioa ez du gora sartzen edo zeiten, baizik eta erlijioan, Biblian eta kontatzen dian, eta bati bat Aste Santuko gauza horietan oinarritzen da, ez? Penitentzia eta Nazarenoak, berak protagonista dauka olako txapel bat metalikoa, baina Nazarenoan estilokua, eta pintxo asko, komente genduen aspaldiko saio baten genduen analizitxu honena, eta bertan sakontezak atalizengo zen, astutzekot. Baina bigarren ana erakutsi da bena, egizizan aurrekoan oso antzeko da, baina kreston itxurideko, ez? Batez be mekanikoki eta plataformiorako gauzatxu nahiko dauzela ikusten da horra adibidezolako, ditute, transporte moduko bat dau, estenan ganetik, pintxoan ganetik ibiltzeko hor saltoka dagoelan. Eta hori moten dugu izango dela eurrekoa, baina hobeto, ez? Osake, itxel, ez da bihar besterik, ze joku bera
Bai. Oso Bistan da, bereziarren... grafikoki asko ez da aldatu, ez, Lander, nire ustez? Baina hori da ez du bere... aldatu behar, nire ustez. Hori da, ez du aldatu behar, baina, hola, ez luke aldatu behar. Hori. Bai. Eta, bai, mejorak sartzea mekanikan, azkenean, hori interesantiena. Bai, txatien hemen guztietan dala moten dugu, zilarki kapatzen dugu ziona dan Blasphemous, eta egitze da, asko merezi du jokuek. Gogorra da zan duten moduen, batez be, oso toskoa dodalako, ez? Nahiko geldoan hileke azikeran, eta hilda hilibilko zara, baina gero hobetzen doa eta merezi du. Bai. Ba, bueno, lehen gameplay erakutsi zuten bideo horretan, gomendatzen duguna ikusteko, eta bai kontsoletan zein PC-an, udamaierako aterako da. Beraz, neiko, bueno, berandu zango, baina denbora gutxiko margenakin eman dute, zerbait gustatzen zaiguna beti, jolasak anuntziatuta ez eternitate bat pasatzea atera arte. Ba, bueno, beraz, uda amaierako horri izango zute jolasteko. Eta, bueno, generoz guztiz aldatuz, urrengo jolasa aurkeztu zutena Bomb Rush Cyberpunk izan zen. Hau, imaginatzet, albiste hau ezeatik jarrizkiten Landerrek, ze Bomb Rush Cyberpunk da, ez da garatzaile beraiena, baino da oinarrituta da guztiz Jet Set Radio sagan. Garatzeak ez dia berdinak, ze Jet Set Radio segarena zan, haian garatzea tartean egon daitezke, baina ez dakit. Baino soinu bandaren egilea, bai, berdina da, Hideki Naganuma, eta horrek asko irazten du jolas baten musikakin zerikusi handia daukan jolas bat izanik. Artistikoki da Jet Set Radio bat, baina mejoratuta, grafikoki, gaur egungo standardera erakarrita. Urte pila pasau dea, ez? Bai, asko pasa. Eta igual, berritasuna ikusten dana sartzen dana da, Jet Set Radioan patinesen lineakin soik ibili bai zintezken, hemen gauza gehiago sartu dituzte. Patina mantentzen dituzte, parkurrare badago, bizikleta, skatea, eta ez daki bat emata azten detan. Nik uste, oie dia. Justo desetxe horre dizela esan honek, Betxetera gutxi da zena momentuz, bai. Eta, bueno, aventura estiloko jolas bada, jardun bertzetan habilitate horrekin, patinatzen eta pixat Tony Hawk's ze hoiekin bezala, pixat flipada dia egiten dituzuna, baina, bueno, historia badauka, eta ero baitare grafitiak zartzeitu ze horrekin. Eta jolas oso berezia da, Jet Set Radio hori alazan, baina jolas oso nebintza pila gustatu zitzeiten. Hau ez dakita hainbeste gustatuko zeiten, Jet Set Radio Future hainbete, baina, bueno, erosiko etela argi daukat. Eta, bueno, abuztuak 18an, abuztuak 18an aterako dute, nire urteak 17an izaten dira. 17an jarri bazuten ja señale divinoa. Bestela beba da, horre hostien dago. Bai, kasi da. Baina, bueno, hor aterako dute, eta bueno, ni erosikotela seguru daukat. Egize azkeneko trailerrak, bueno, ez dela izin horrein itxurosoa da nahiko geldotxu moduka izan da, baina aurretik erakutsi bazen pare bat oso ona dira. Osa, horreio guztetan badatxun, horreke ja, listo, horregaz ja erositxe zauz. Bai. Ba, bueno, urrengo jolasa aurkeztu zuten baitare Oxenfree da. Misterio eta aventura proposatzen dituen jolas bat, Oxenfree lehenengoa, bastante famatua egin zen. Ez dakit, igual baitare toki askotan oparitu dutelako, baina, bueno. Ez, merezi du benetan, ganera historize kontetako da personaisen arteko harremanak eta oso zain jute dauz, orduen, nik suposatxot, gana gero beste joku edeki, oinen asko goratzen zelan dan. Baina antzeko esan bebai, estilo honetan, da oso ona bebai. Orduen, jentiko gogoak azabil, Oxenfree bi honetarako. Ba, bueno, Los Signals demoran dako bidaia da, izaki beldurri erreketa daude. Eta ziren bideoan hasian eritu zain, Netflix izelaizke publisherra edo? Bai. Ba, beira. Netflixen ze izango da. Garatzea Night School dia, eta Netflix izango da banatzailea. Ba, bueno, Netflix pixkanaka ematen duai dela bideo jokotan sartzen, beraz,
ikusi dugu gauz hori nola ateratzen den, abentura hori. Niz nago guzti ziur ondo aterako dan. Baina, bueno, ustaiaren 12an jakingo dugu, Switchan, PlayStation, konsoletan eta PC-a merkaturatuko dute. Xboxen ez, arraro irutzen zait, baina, bueno. Iri arraro irutzete, ez baiztatxie mugiko hartarako inoko. Zagaztin hau da joku bet mugiko hartan jolasteko, eta gero Netflixen aplikazio bidez arpidetxe hori aldala sartu nez. Bueno, igual gero hau aterako dute. Seguro baietz. Baina, bueno, izan bazen konsola baten atera zela, esango nun, igual esklusibitatea pagatu dute, baina... Ja, gaur egun raro da, bai. Bai, arraro da. Bueno, ez dakio. Bideojokotan munduan gauza arraroko gertatzen dira. Ta, bueno, beste jolas bat aurkeztu zutena, Rift of the Necrodancer, jolas bat barrimo jokoaren aurreko aurrekoan nola zan? Crypt of the Necrodancer, bai. Izen berdinakin? Crypt, de hecho. Hau da Rift. Vale, jo. Hori da. PlayStation Crypta eta hau da zuloa, ero... Bai. Bueno, jolasan spin-off bat izango da, haure musikan erritmoakin jarraitzen deguna. Jolas nahiko berezia izaten dira. Musikaren ritmoakin jokatzen dezu eta ritmoa ondo ginez. Gogoratzei behit nahi jolasa Switcherako, Nintendo dezerako nola zegoen. Bai, joder. Horrezan eman espetzetan, baina... Super mitikoa zana. Bai, jenaz jogatzen izanagaz, itxarto. Eta pilo guztia daten, Bai, nire arrebei pila gustatzen zitzaio. Rhythm Paradise. Hori da. Rhythm Paradise, bueno, estilo honetako jolasa dia. Eta, bueno, hemen ematen dunez bideoklipetik igual minijokoak izango diala. Pixket Rhythm Paradise estilora. Ez dala izango aurrekoan bezala ziegaz eta... Hori da, hori guztiz aldatu da, bai. Eta nik ustet, bastante onda izala ezkela, ze justu Rhythm Paradise horrek bastanteko exitua. Ez, Zelda baten hain bete, baina bere exitua zaukan, eta karo, DS-etik onaino ez da egon hori utzune hori beteko zuen jolasik, eta igual Rift of the Necrodancerrekin lortzen dute hori betetzea. Ba, bueno. Bizi da, oin gitzi, kasualidadez, ustote Steven X Fest baten probene bala. Badau beste jokuet oso antzekoa, detxezan melatonin edo lako zezero igual, nasko gortzen izanagaz. Eta da Rhythm Paradisen iguala. Hori, rollo mini-joku bakotxak bere girotxi dekola, eta hori ez da ritmo joku edizela azken finien. Orduen, horrein utxuni ebadeko zuen, edo batzak aukera politxe da. Melatonin, detxez, lasango neke, bai. Ba, bueno, gero orkestu zituzten baita ere, ez dugu esan, PC eta Switcherako iritsiko da, eta aurten iritsiko da, zute data zehatzik eman, beraz, horrega izango da. Aurkeztu zituztena, esaten hasi naizena leno, Tesla Grad jolasaren bigarren edizioa, eta baita ere Tesla Grad Remastered. Aurkeztu zuten, Remastered lehenengoa zaukaten antzat merke izango da, upgrade hori, eta Tesla Grad prezio normalen aterako da, eta ja ateratia. Hau da, anuntziatu bezain dezter, momentuan ateratua zauden. Horrelakoak gustatzen zaizkigu, baino garatzeintzat askotan ez dira egokienak izaten marketing kanpaina bat egin gabe jolas ateratzea. Bueno, kontrakoa, bai, ez? Depende, alako aurkezpen handi baten urtetan badizen, pasesana ez, Hi-Fi Rasegaz talakoak adibidez, kriston bomboa lortu biela esustien iragarritze eta kaleratute. Ba, bueno, ez dakitz ez, olako sorti badekien atzetik, ez da, oi hartxun neukitzeko laguntzideko zule. Karo, indi batek ezin dugu joan porrolan. Hala, atala dugu da, listo, ez? Hype apurri sortu behar dugu eta gente irakarri. Bai, eta Nintendoren konferentzia baten egin dezu. Hori da. Ba, bueno, jolasa puzzle jokoa da, magnetismoakin jokatzen dezuna, eta kontsola guztietarako eta PC-erako da, beraz, mundu guztiak jokatu ahal izango du. Eta, hau esanik, ba, bueno, DLC-etara goaz, Cult of the Lambe jolas famatuaren zat DLC bat anuntziatu zuten, Relics of the Old Faith izenakin, apiriako eta lauan kaleratuko dana, beraz, segituan, amendik 4 egunera.
Bueno, entzuten zutenean irratian jada aterata egongo da. Ze ondo, holan bai. Bai. Eta, bueno, ikusi beharko da, jolasak bastanteko kritika ona jaso zitun, ea DLC-a altu erara dagoen. Eta baita ere DLC hitz eginez, Shovel Knight Pocket Dungeon Puzzles Pack DLC, izan luzea, baina atera dute, bueno, anuntziatu zuten. Eta, bueno, Shovel Knightentzat, DLC bat. Jolasa haure bastante famotua da, ez nahi inoiz ibili, baina... Baina, bolan dabe da Pocket Dungeon, da horrelako Tetris Attack moduko jokue. Bueno, hauek egin da, gero beste jolas txiki batzuk egon zian, Mineko's Night Market, Animal Well, Shadows of Overloading, eta bueno, beste jolas indipila bat, guztiak ez ditugunak ekarriko, eta hauetxek izan dira pixkat gehien aipatzea nahi genintuenak. Bai, egiz izan, enoan eukitzu zen ikusteko aukeri, eta gero etxerantza bidien lehenengo reiteko, da iruzkin batzuk irakurren erazan, eta jode, jenti kritika ez, haue eitxeko beto ez etxi ezer, ez dakizer, eta gero ja zeitzen irakurtzen, Blasphemous bi, Bomb Rush, Cyberpunk, Oxenfree, dalakoak erakutsi da bezala, da, dios, sí. Kristo joku erakutsi da, bez? Igual jendea Nintendo konferentzia ditendunean espero du beti, hiru AAA horiek egitea, Mario, Zelda, Pokemon eta hauek. Eta ez Nintendo jolas horiek onak iteitu eta ondo dago, baina horietatik kanporare ekosistema sortu berdio Switchi. Bestela bastante bai. Kilikolo geratzen da jolasa. Bai. Nahi bat zuen azkenengo albiztera paseko gara, ez? Hori da, bueno, etara dabe, Flipon izeneko bideo joko bat, ez? Eta, bueno, egunerak eta jaso da hobeto esan da, eta hemengo albistea guretako, ez? Importanteenetarikoa, izango zen, euskeraz dagola, ez? Jolasteko aukera. Orduan, bueno, da, puzzleak egiteko arkade estiloko joko bat, azkenean Candy Crush ekartzen da burura, ez? Bejeweled klasiko hori, azkenean badaukala Tetrisetik asko jaten da bena, eta da, berdinak dien elementuak elkartuz, ez, puntuak egiten joatea. Orduan, gutxi gara bera, nik uste buruan dano daukogula, ez? Esaten dugunean Candy Crush eta Bejeweled ez dakik gogoratzen dozuen, eskat hori da. Eta orduan, bueno, dakartzan berritasunen artean, esanguratsuena guretzat bai da hizkuntza, ez? Euskara gehitziarena. Eta Damien Netokaio Mayans sortzailerekin elkarlanean lokalizatu da gamerauntziak. Así que, bueno, ez dakite zeinek hartu da den zehazki parte. Lander, igual, zu daukazu... Ez, nigo nazen, ez. Usted mirari izan dala zuzentzailea. Hori, mirari da maitan egin dire honetan bai. Sorionak, hau aurrera tala da benei, eta eskerrik asko. Ez? Beti placer bada, hor daukagu urtzi jota zua, Fliponekin, eta oso engantzauta omen dago, así que gustatzen baldin magatzu estilontako jokoa, gonbidatzen zaitxogu probatzera, eta nola ez euskeraz. Kontutan izan, plataforma guztietan dagoela itzulpena, bai ordenagailuetan, ez, Steametik, Nintendo Switch kontsolatan, Android eta iOS gailu mugikorretan, orduan ez dago eskaitzakiarik, ez? Hore hartu, erosi eta probatu. Ez dakit zenbatian saltzen dan, momentu honetan, ez dakit begiratzeri daukazuen. Nahiko merketxu dago esango nik, baina halan dabe hori, ez talako joku beti izeteko, puzzle estiloko, ez da, Tetris Attack, panel de pon estiloko izeteko, zabadeko ez historitxue eta eduki nahiko txu, eta lau eurotora dago estimen adibidez, orduen, eta oso egokia bai mugiko horretarako, ez? Olako joko bat, nik uste asko lagatzen dela. Eta, bueno, lokalizazioak gehitu da oin, azkenengo eguneraketa honekin, eta ofizialki aukeratzen dugu hizkuntza menuan bertan ez ere egin garik. Orduan, ez pentsatu joen hasiak honez instalatzen ez dakize fitxategi ez, ja badator jokuan. Orduan hori da baita gauza positibo bat, eta, bueno, gutxi gora era kontutan izan, oso simplea ematen da ben arren, dauzkala bere mugimendu bereziak,
konboak lortzerakoan denbora geratzen da, eta azkenean da joku bat, 5 mundu dauzkana, 75 maila, ez? Eta, denbora badaukazula, ez? Dedikatzeko horri bukatu horretik. Eta, orduan, bueno, hori da, partida bukatzen da, bloke batek sabaia jotzen da benian, ez? Tetrisen erara. Orduan, badare modalitatea jolasteko, eraso puntuak, erronka, versus, kanpaina, eta gainera mapa ero mundu editore bat omen dago. Orduan, nik ez da probatu, baina egia esan atentzioa mozostan, eta batez be, igual nire kasuan mentzat nik pertsonalki ez dakizu ez uste duzu, baina mugikorrerako igual hartuko neban joku bat izango zen. Bai. Zalantzari parik. Formatuti bintzat kontziditzen du. Gaia mugikorra pantalla vertikalan egotean, nik uste ondo datorkiola. Bueno, beste labe beti dekozu, Switchen jolasteko aukeri, edo hona erutekoa, edo estindekan, azkenean beti ondo dago, zentxorra. Bai, karo, baiet. Azkenean mugikorrean oso erosoa da, gainera vertikalian jolasteko prestatuta dago, baina Steam Deck ero Switch batek daukan abantaia azkenean da, daukezula mando bat baita. Orduan, erosotasuna ematen dutzu. Bueno, hori bakaitzak ikus deixela, ez? Hori da. Igual, nire kasuan enez jarriko ni ordenadorian, hortala jolasten, seguramente. Baina, hori, eraman gerri baten, ero mugikorrean bixetako edo zeinetan, seguramente bai. Gu bentset, momentuz probe dugu, hau gamergelatan, gure umiikaz edo gaztiikaz izan dugun tailerratan. Eta nahiko guzti da orokorrien, azkenien nolako estetika anime koloretsu edeko lez, eta joku ebera simple, puzzle joku simple, baina arcade estiloko da lez, ja, eske, harrapetxe dutxu da, hor sabiz, Eske, bizkora harrapatzen da, gainera entretenigarria da, hasierako lehengo momentutik, kasuala guztiz, hori da, eta hortarako oso ondo funtzionatzen da, ez? Hori zea. Ez du pretenditzen jola zizuarra izatea, baina egiten duna oso ondo ejecutatzen du. Hori da, ez da tipiniko argumento bat The Last of Us zena, ez? Baina, bueno, ez dugu nahi, bez? Atzo urtzik probatu zuen, eta zantzigu oso ondo. Engantzauta dauko, hori da termometro egokien. Hori da. Igual, albiztek ez amaitxo horretik, bai gureko neban aipatu, ez? Justo atxo aritzu jarritzen duen gure Telegram taldien, eta geur topera dabil sarietan joku hau, Unrecord deitzen dana, da olako, ez dakit ikusi badasun edo, ez da olako FPS bat, ez tiro joku bet lehen pertsonan, baina ikusten zule lehenko bidizioa, eta moten dugu benetako bidizioa dela, ez? Nik inoiz ez dut hor, zerre ikusi jolasetan, hainbeste karturatzen dana realitateko irudia. Nine notzuen galdetzea. Demostrauta dago, ez dala bideo bat. Baiz, jende askok zea indie, galderak egin ditugu, eta bueno, zenbait akusatzen hasi. Eta gaur lehitu dut, Steamen jolasaren horri aldean, garatzaileak atera dira esplikatzen, eta esan dute, ez horrela dala, oraindik ez daukatela datarik ateratzeko jolasa, Unreal Engine 5 erabiltzen nahi diala, Bai. Ez dala... De hecho, Untxen abil, Steameko jokuen horri aldien, eta ja deki post bat hor jarretxe, post reveal, erantzunak, gara, jokalari zen zalantzak edo harturak argitzeko, eta ja, zuzen hilerengo puntu da, ez da ez eskama, eta ez da benetako grabaketa bat. Osa, ja. A ber, nik hau, jolas hau, orain dala denbora bat Twitterren ikusi nun baita ere, bideo bat atera zutela, bueno, Twitter horre editen, oentu deitet, baina, atera zuten eta ikuste zinuzen irudia esate zenun, ostra, ordoan gezkiago ikusten zen, baina esate zenun, joe, ze reala ikusten dan irudiak. Baina, euski, atera zuten bideoakin, ni ja momentu baten geratu nintzen, esan ez, baina nola da posible. Eta baina, estudio txiki bat da, osea, ez dia Dice bat edo Treyarch olako bat. Zuk bidea izan duen bidizioa, nik ikusi neban, da zanen, hau trolli da, zut ikusko gehiago. Eta gaur ja, hasi da zabaltzen topera interneten, da, igual benetako da, ez. Nola, jolazan izena beti aztutzen, dit? Unrecord, vale. Ez que eskatu... Era hori, izango Unreal eta grabazioa, ez? Emoten da balako grabazioa. Bai, ganda, karo, mugimendu edale, solako GoPro bat erongo bazen duen moduen paparri, oso kaotikoa da oso real aldi berien, eta oinoko sentipen hori aragotu itzen dugu, ez? Zerbait antzemate zaio, Ikusten nahi nahi zenean, zerbait
gogoratzen dit, teknika batzukea erabiliz, hau ez jolasetako, bestela, aizian erabiltzen, jolasetan edo entorno simulatuetan erabilitako irudiak errealitatera adimen artifiziala erabiliz irudi errealetara pasatzeko. Teknologia hori garatzen ari zian. Ez dakit ze puntutaraino teknologia hori ez duen erabiliko, ze... Irudi batzutan nabari da, Bai, haren zea bat gogoratzeit, puntu bat gogoratzeit. Baina... Txatin hemen ja jenti flipetan dekogu, horreki da, bai. kompainia harritxute dabiz, bidize bane kalidadiagaz, normal. Bai. Zeberetan ikusgarri zea da. Eta esan dut hau ez dala cinematika bat, Hau da, gameplaya. Orduan. Eta honek ze exigentzia aukiko dago, ez? Esan dute, ordenadoriantzat. Esan dute, Unreal Engine bosta ekipo zaharretan ez dela ebiliko. Baina, bueno, normala da. Zer da ekipo zaharra gaur egun? Hori ez dute esan. Baina esan dute, behaien ordenagailuan arazori gabe dabilela. Errandimendu arazorik ez daukala. Eta ondo ditu. Hemen galdetzen dabe txatien, ia VR badan, eta ez hori baiztatu dabe, ez da, teklau egaz da zagu egaz jolasteko bideojoku dela. Osa, bai, hori, ez da epatu duten alen mugimenduek bai emoten deu VR-ko dela, baina antzadan ez ez. Bai, da, denborakin hau egin da ben, ez? Enbiako zeben implementatu VR-ra. Jo, bai. Bai, abarrin berko lukete, baina ez dakite zeskatuko luken orduan. Baina hau da Half-Life Alyxen urrengoa, ez? Urrengo pausua. Bueno, VR-ak eta badoiaz gero eta gehiago, ez? Sortzikatik pasatzen eta... Bai. Eske no ikusten irudi betolako armairu batzuk dauze lurrien botetak alien, eta hor baina bari da, horre faltxu edizela. Bai, ero pertsonak agertzen denean oso gertutik eta emoten dau, ura batzutan la markak lurrean, baina, ostea. Baina sabizelako bilatzen, hori. Bai. Txatean ipintzen du, Joa Josek, kalitateaz aparte, ez daki kalitateare definitu lehizketzun hau, ez daki nola definitu errealismo hori. Bai, esan behar da hori, pertsona guztiak agertzen dienak, etxaiak izango zienak, musua pixelatuta daukela. Bai. Ez dakit izango dan oso fuerteaz, olako bereizmenakin zuk norbait akabatzea, o zer izango dan, arrazoia, baina, bueno, momentuz bentzat pixelatuta ipintzen ditu etxaiak. Eta ero baitare, irutu zait, bideo berriz gehiago ikusi horko nuke, baina animazioak dispartu eta aurkariak hilda erortzen dianean, bastante ondo daudela inda. Eta hor bai ez daukazula, hori idea da zure eskua animatzeko, beraz. Ez dakit, ikusi beharko da hau, eske, inok etzun espero, estudio indie txiki batek, de repente, olako grafikoki hain ultrarealista, eske argizpenatu da, nahi, hau erosikotza Rockstarrek eta GTA 6. Eta bizte gehiago. Baina, ez dakit, ikusi beharko da baita ere, Unreal ze puntutaraino da garatzaileek magia zerbait topatu duten, o nik esan duten adimen artifiziala erabiltzen duten irudi fotorealista hori lortzeko, edo Unreal Engine bostan erruak komila artean dan. Ze Unreal Engine bostan errua baldima da, jode, kriston albistea dia, ze teknologia dator horratzetik, bueno, eta ia baldin bada, Ia baldin bada, bai, porque ia bat... Hobetzen doa. Bai, eta gainera, ia batek ordenaioi asko ez dio eskatzen. Hau, entrenatzea, bai, hortan ondo egita. Baina gero, ejekutatzea oso harina da, hortaz. Iak hau lortzen badute, ezki zenba jolasetan sartu ezakezu hau. Autolasterketetako jolasetan, futboleko jolasetan. Bai, simulazioa eskatzen da bendana. Bai, simulazioa guztietan sartu ezakezu, gehi, ezke baitare jolaz beste guztietan, Pixkat grafikoak errealistak egiten zaiatzen da, Orduan. Adiz, leno esan deun, Bomb Rush Cyberpunken, pues ez luke elitzateken ere ustez ondo geratuko, ze oso cartoon estilora eta oso berezia da, baina errealista izaten nahi duten jolasetan mentzat. Bai. Bai, azalan urte danan joku hau, betxet, danon arreti erakartzi lortu dugu, normal, ze kriston itxu direko. Baina ia, suposatxote urte asko falteko izla bainoko hau jolastu arte, edoz, ezta?
espero dugu ez, baina Esan momentuz dute ez da hola esti- datarik. Steamen to be announced jartzen dugu, ez da besterik, osea que... Eta bale, nahi baduzuen analizisen satire sartuko gara, o itxingo dugu? Ez badago denbora, badago denbora. Bai, bale, ados. Ba, aurrera goaz, orduan. Vale, ba, analizia. Analizia. Bale, ba, oingo saioko analizise, ba, bueno, aspaldi, 2013en zehazki, jolastu neban, Guacamole originalera, ez? Dreambox Indie Studiosoak kaleratu ban, Metroidvania joku nahiko txikitsu, ez? Baina egize da, bere estetika berezi segaitzik, ba, jenti irakartzi lortzen da, bela, ez? Olako estetika da soinu banda mexikarra dekoz, luchadorran, ez? Honek, lucha libreko borrokalaritzen, puro folklore txue edo mitoak hartunde, gehi, folklore mexikara hartunde, holako nahazte politzate izin ban. Eta egiz izan, nahiko Metroidvania simple izan arren, oso joku nahi iruditzu duten, osori pasen eman ganera, horra maieran egote ziren nahiko erronka zoro batzuk topera ibiltzekoak, eta horretanak gainzuten ebazan. Eta bueno, azte zantuen, ibilin Damiani esker, bere fazaineko jokueri esker, horre jolasteko aukeri ukiot, bigarren atalera, ez? 2018 estren esan. Eta ez dakiz egaitxik itxioten albodatut, ez? Eia talerretan ikusten nahiko joku txukun izango zala. Baina, porraldize, hau zuzentzeko aprobetxe dut, eta Guacamole bin mundu zoroan morreldu naz. Joku hau PC-erako da kontsolotarako estren esan berez, epatu dugun moduen 2018 zen. Eta egiz izan, edozorek aldean mogidu, oso joku simpli da estetikoki, olako flash jokuen kutsu bat dekola esan leke gero hobotoen jedau, baina pertsonez eslan mugitzen dizen da eslan dausen nenge bai gogoratzen dugu hori, bai gogoratzen dugu alako joku simple batarira. Osea, nire jokutatik ibili izan lander. Bai. Nekixen neukani bez, ontsen hau behira, minutu bat ipintzen dau, instalatuko noan, eso. Gold Edition, Super Tour Championship Edition, eta gero bigarrena. Vale. De hecho, gaur hartan egonaz amaitzen, azkenengo borroki kitor pendiente, eta justo, azien ezenien buruzak izen kontra, zuaz izara jolasten bebai, eta hori ja speedrunarekin berrezitzatzen jarreste mesutxu, ez? 5 minutu. 5 minutu, ekosuz. Horren topera eginaz. Abisan behaz ez da zen, hori? Ez, baina, ja, nire bururi erronka hori jartzen egonaz, ez da? Ia, gainazen amaitzeko, ez? Ikusi, ez, elako metajokua, ez? Hori da. Hor beste lorpen bat urten beharreten edo ekstra bat, ez da? Bai. Bai, azkenien bigarrena da, eurreko jokuen jarraipen zuzena, ez? Eurrekoan, jolazten genduen Juana Aguacate izeneko borrokalari zen rolartzen genduen, ez? Olako, Mexikoko herri txikitsu baten bizidan tipo bat. Eta, bueno, olako gazkilik urtean dire, ez? Da eurri aurre hitzeko botere berezizik lortu beharko deuz, hau luchadoran maskara baten bidez lortzen deuz, honek. Eta, izango azken finien, olako, esan duten moduen, ez? Metroidvania kutsu simpli edeko, mapa nahiko handitxu edeko dugu esploretako. Baina egize da, hau esploretako eskalera biluerko beste Metroidvania batxon moduen, ez? Ia ze oztopo ezin dugu zen gainditu barneratzen, igual eurrera hitzeko bilezi bet bihorrozu, jauzi bikoitza dalakoren bat, eta mapa marketan jutie, eta alakorek ez da eskatzen joku honek. Normalien eurrera da aurrera ebilko zara, batzutan buelteko zara, ja bizitu zen gune batzutara, baina ez duzu askori pentsei biherko, mapan bertan jarriko dutxen nora junbiar zaren, eta bidien nahiko zuzena izango da. Egize da, badeko zela mugimendu berezizek eta bilezizek ez, eurrera hitzeko, baina geizen bat dire alako koloritako blokik apurtzeko ez, dauz, adibidez, bloke gorrize, bakarrik apurtu leike, gorantza inaldozun eraso berezizek azolako soriuken bat, edo Street Fighterera jolaztu duzunak badakizu zer dan, ez? Gorantza moten duzun ukabilkada bat, edo adibidez berdiek olako lucha libreko salto bat emoten dugu berantza eta horregaz apurtzen duzuz, ez? Horik endute ez teko misterio askorik mapa aldetik, ez gara gongo pentsetan zelan alduneiko horreagora, edo beste ipari dagoelako kolorezko bloke erraldoi bet, eta horrek mugatuko duzku gure ibilbidi, ez? Bai bada egizek ero dauzela beste
erronka txiki batzuk hor, bideo ondoan, eskara asko ilusatuko honekaz, beste barik, igual olako bide txikitsu bet egongo da, batzutan eskute eta beste batzutan ez horren beste, eta horretan topeko dugune da, erronka txikitsu bet, ordura arte lortu dugu zen abilezizekaz gainditu aldugune, eta horrek gainditu eskero moten duzku, topeteko dugu olako altxor moduko bat, eta hortxe egongo dire, bizize areagotzeko tresnak, edo adibidez, abilezizek aldi berien gehiago erabiltzeko, edo, bueno, mugarik barik erabiltzeko olako orbe moduko batzuk, ez? Zirkulito, detxe jokuen. Eta, bueno, hori zengo da azken finien apuret mekanikak, ez da? Bai bada egize, Metroidvania kutsu hori simplifiketa dauen arren, borrokak dizela nagusi, ez? Lucha Libreen kutsu hori erabat hartzen dugu, barneratzen dugu jokuek, eta behin da barri egongo gara, olako helduko gara pantailan, borrokaleko batzutara, nun mugatu ingo duzku irterie, eta enbirko dugune da, bertako etxaidanak hil, ez da? Etxaizek, itxuraz bai badekie anistasunak ikotxu, baina gero mekanikoki orokorrien ez dugu topeko ezer berezirik. Saieste botoi badekogu, hori olako itxuliporti bat ez, voltereta bat, eta hori itzen dugun bitxartien ezingo duzku minikein, horregaz jolastu biherko dugu, horre da atxera. Eta olako borroka mekanikan barruen badekoguz kolpe normalak ez, baina etxaize zorabiatute, ez da zorabiatute geratzen guztiz, normal jarraitzen dugu, baina behin biziapurru kendu ezkero olako jaurtiketa modukoak etxeko aukeri dikogu, ez? Komboa luzetzeko, eta ze hori saritzen du jokuek. Alik eta kombo luzien aitzie, eta hortik txamponak emoten duzkuz, gero beste, lortu dugu zen abilezizek hobetzen juteko, ez? Orduen ibilko gara gehizen bat, horrek, kolpe normalak eitzen, gero jaurtiketak, eta lortu dugu zen mugimendu berezizekaz, ipatu duten zoriuken hori, edo beranzko kolpie, horrekaz ja alik eta mingi zen eitzen, ez? Gane askotan, koloritako eskutu modukoak, aura modukoak iko da beztxarrak, eta horrek apurtzi ezinbesteko izango da minaitzeko, ez? Orduen, mugimendu berezi horrek erabili bierko duguz. Horretaz aparte, borrokataz aparte, plataformeak garrantzi handizedeko, de hecho, puntu askotan ibilko gara mile gauza eitzen hor, saiestieka, saltoka, egaz ibilko gara hormatatik, ez? Mugimendu nahiko txuskantzen deuz, egiz izan eurreko jokuegaz alderatute ez dute zerrolan barririk ikusi. Bai bat dago olako zeruen flotatzen da bizen olako ikur batzu modukoak, horretara hor bildu ezkero, gantxoa esango dugu, edo olako tirakada bat emoten dutxu eta hortik egaz urte dezala, ez? Zure angeluen edo kokapenan arabera. Orduen bai emoten dutxi horre dinamikotasun nahikotxu jokueri. Gero barriro bueltetan da, aurreko jokutik, dimentzinoz aldatzeko boterie. Folklore mexikarrari jarraitzuz, hildakoen eta bizidunen munduen artien ibilko gara aurredatzera, hau RB edo RT botoiegaz lortuko dugu. Instantaneo da, segidun aldatzen gara mundu batetik bestera, eta batzutan plataformak egongo dire, edo etxaizek batasen bestien, askotan badibidez, etxai bate badauen osorik baltzez, berak guri jo aldozku, baina guk bere dimentsiona jun artez, orduan horregaz behi jokatu enbirko dugu apur betez. Zadote moduen instantaneo da, aurren askotan, badibidez saltoka bilko gara airin aldatzen geusek, eta, harin dibiltzi eskatzen dugu. Ez da joku super zaiebez, ez da horren gatza, baina bai eskatzen dugu harin dibiltzi ez, eta ja kontrolak menperatzie. Azkengo gauzie dekona, eta Metroidvania bat izen da, eta umore kutsu asko gaz, gero aipatuko dut horren inguruko goza pare bat. Dekogu Metroid jokuetako morfbala, ez? Morfosfera ditzen den Samusen abilezia hau ez, bola baten bihurtzen dana. Kasu honetan ez da hori, bihurtuko gara oiar batien, eta, mogo dozku antzeko abilezi hori, ez da leku txikizetatik sartu, eta aurrera eta atzera ibiltziena. Joku honetan, bigarren atalien abileziak izauko dugu, oiarragaz, adibidez, gorantza bierrien eraso berezize, diagonalen inalko dugu, eta alako guzatxuek, bai. Aurrera bilko gara, askotan unien aldatzeko eskatuko dozku, airien bertan pertsonaz edo oiarrien bihurtzia, hau L bategaz edo LB botoiegaz sortuko dugu. Orduan bai hori eskatzen dugu asko, ez da, harin ibiltzie eta, zantena ez da horren gatza, baina mekanikak horrek menperatzi eskatzen dugu. Zorionez,
laguntzi jaso aldugu, ze kooperatiba deko 4 pertsonantzat, oso ondo dagoena, batzutan nahiko kaotikoa izan leke, baina batera pasetako nahiko jokoa proposa da, esan dute moduen. Oso zuzena da, Metroidvania bat izan arren, ez ara galduko, eta, bueno, beste zure lagun horrek, ba, igual, horren trebile izena ez arren jarraitzeko aukerakiko deuz, ezta? Eta, bueno, ja bukatzeko, bai ala epatu behar da, dekon humori ez, jokuek, oso pein eta barriro topiko dugu, memiek, txistiek, beste jokueri edo filmieri referentzia pilo haitzen dutzi ez, behin eta barriro. Jokuaren hasiera beste jolas batei da. Bai, oza, adibidez, joku honetan, engo dugu lako, bueno, epatu dugu bizidunen da hildakoan dimentsinoak, baina beste dimentsinoak batzutara bezaltu ingo dugu, adibidez bat da zuzenien Street Fighter biko kenen borrokaleku, portuko borrokaleku ezagune, eta bertan zelan ez topiko dugu autoa, eta ja horre olako borrokatxo txikitzute gongo da autoan kontra hau apurtzeko, ez? Ba, bueno, olako keinu eta broma txantxa asko dekoz jokuek, asko eskartzen dana. Modu baten bebai horreri keinu ditzen dutzi, aurreko jokuen jasobi izan kritika gaitzik, ze ba, jokalari askontzako, ba, bueno, larri pasitxe ziren. Eta, ba, bueno, garatzaileek hori barneratu eta apurbet popatik hartzen moten dut, bez? Barraitze dutzi kritika horreri danari. Eta eskertzen da, nik bintzete humori guztiate eta eurrera etxiko gogoak moten izan duz. Zake bada, gizu Damian, ja horrek... Bai, hortxe proposamena. Okula urtzi diren, eko harin pasetakoak, hau bigarrena 8 orduten gainditu dut, duzaren pare bat kendute. Baina hori tita baten pasetako dire eta disfrututakoak. Eta kolorez oso alaia, jolas estilo ontarako. Bai. Eta estudioa nungua da, esan duzu? Ez dakit nungoa dizen, egizizan. Suposatio musikarrak esango dizela, baina euskalo. Bai, ez niri behontxe, alantza sortu jat. Ez Toronto. No, que zango ban. Kanadarrak. Bueno, euskalo, igual gero die, izatez mexikarrak, gero euskalo. Baina hori kuriosua, zela sartzen daben Mexikoko bezakit ikonografia guzti hori, eta bai, pixkataten zinua ditzen da, eta izenak beti deitzu izan da, ez dakit hartu neban bandelen baten edo, hola? Seguru bai, ez, nik buela hartu neban. Vale, oso ondo. Bai. Ba, emongo etzagu seiak eratxo bat. Oso ondo. Ba, nik uste proposamen honekin, gaurkoz neko hain dugula, eskerrik asko orentzuten ongozaten guztiei, eta, bueno, eskerrik asko Lander, eskerrik asko Aritz. Zeu, Zuri, hau netzen baitzen dugu, onde bili eta urrengo astino gara batera. Agur. Agur. Agur.